Jaun Andreok, ongi etorri aurtengo Anton Abadia sariaren ekitaldi honetara. Euskararen normalizazioaren aldeko lanetan nabarmendutako pertsona edo elkarteen jarduna saritzen duena. Aurreko guztiak bereziak izan badira ere, aurtengoa are eta bereziagoa zaigu, lehen aldiz aurrez aurre ez zaituztegulako izango hemen Gipuzkoako Foru Jauregian. Dena den eta zailtasunak zailtasun, hemen gaude aurtengo saria zinez merezi duen pertsona bati emateko. Pello Jauregi irakasle eta ikerlariari. Eta Euskaraldian bete-betean bistan da sartuta gaudela egingo dugu gainera. Aintzatespen egun honetan, gaur gurekin solasean izango ditugu ere, Kike Amonarriz, Topaguneko lehendakaria, Estibaliz Alkorta, Eusko Jaurlaritzako Euskara Sustapeneko zuzendaria, eta nola ez, Markel Olano, Gipuzkoako diputatu nagusia. Baina ur handitan sartu aurretik eta erritmoa hartzen joan asmoz, musika apur bat, zuekin, Alos Quartet eta Oinutsik pieza. Kike Amonarriz, Topaguneko lehendakaria, arratsaldeon. Arratsaldeon. Estibaliz Alkorta, Eusko Jaurlaritzako Euskara Sustapeneko zuzendaria, arratsaldeon zuri ere. 2020ko abenduaren 1 gaur, Euskaraldiaren bigarren edizioan gaude, etzi damu, amaituko da aurtengo hau, eta hain zuzen ere, zuek ordezkatzen dituzuen topagunea eta Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikarako sailburuordetza, Euskaraldiko antolatzaile eta kudeatzaileak dira, Gipuzkoako Foru Aldundia eta beste erakunde batzuekin batera. Gogoratuko dugu, euskararen normalizazioaren bidean hizkuntza ohiturak aldatzeko ariketa sozial erraldoi honen lehen edizioa 2018an izan zela. Orduan jantzi genituen, txapa hauek, ez da? Aho bizi eta belarri prest txapak lehen aldiz gehienok, eta gehienok diot, Izan ere, Lasarte Oriako herritarrek ezagutzen zituzten ahobizi eta belarriprest txapak, 2016an, bertan egindako ekimenetik etorri baitzen ondoren, Euskaraldia Euskal Herri osora, eta zu zeu, Estibaliz, Lasarte Oriarra izanik lehen ahobizietako bat izan zinen. Zentzu horretan Euskaraldiak zuretzat, baldu zentzu berezirik? Askotan egin diate galdera hori, eta berdina esaten dut, bai, ilusioa igual handiagoa egite du guri, Lasarte oriatarroi, ze zuk esaten duzu modun, 2016an sortu zan, lehen aldiz, ahobizi eta belarriprest figura, eta, izan zan, guk, 4 urtean behin, herrian egiten dan, ospatzen dan maratoiaren testu inguruan. Izan zan 40 egun, 40 ordu euskarazeko maratoia, pasa genuen 40 egun izatera, eta bi rol horiek erabili egin nituen. Orduan bai, ilusioa handiagoa, ite igu, maila pertsonalean, hori bai, bai. Eta zerbait kuttuna izango balitz, Bai, ez? bai, ikustea gauza bat da, herrian bizitzea hori, eta beste bat da, ja, herritik kanpo ere bizitzea, ez? Osea, ja da, gasolindira jun, edo Gasteizera jun, eta ja txapak ere ikustea, orduan bai ilusioa eta gaina harrotasuna ere bai. Baita ere. Herri ekimen batean, parte hartzaile gisa, ala erakunde publiko bateko arduradun gisa, ez dakit, Euskaraldia bezalako ekimenak desberdin ikusiko dira, hala? Maila pertsonalean berdin, bizipena berdina dira, herrian, lanean, baina hori bai, herri ordezkari bat zaien heinean eta ardura bat daukazun heinean, badaukazu motxilan ardura hori, erantzukizun hori, ondo ateako ote dan, ausartegia izan naiz, gauza bada herrian antolatzea edo herrian sustatzea gauza bat, eta bestia Euskal Herri osora salto ematea. Eta hor bazeon ardura bat, ardura, erantzukizuna, eta alde hortatik, bai, ilusioarekin, baino ardura hori motxilan. Bai. Ardura, motxila aipatu ditu Estibalizek, Ike, zure kasuan, iaz jaso zenuen Euskaltzaleen topaguneko lehendakari karguaren ardura, eta aurtengo Euskaraldia ez da erronka erraza izan, baina, zailtasun guztien gainetik egin egingo zela erabaki zenuten. Nola ikusi dituzu jasotako erantzuna eta inplikazioa? Nik uste lehenengo nabarmendu beharrekoa da egin egingo dela, ez? Eta maiatza bukaeran, apirila hasieran, A H P S-ek eta topaguneak izan genuen elkarrizketetan nik uste dut berehala ikusi genuela argi egin egin behar zela. Ezin genuela hau pasatzen utzi eta hutsune bat sortu, euskara komunikatiboki desagertzeko arriskuarekin, ez? Alde horretatik nik uste dut azierto handia izan zela erabaki hura, eta gero zailtasunak zailtasun, ze zailtasun handiak izan dira, nik uste lortu dena, alde horretatik ikaragarria dela, ez? Ikusi delako badagoela herri gogo bat hizkuntzaren biziberritze prozesu bat bultzatzeko zailtasun guztien gainetik. Ikusi dugu gainera herri gogo hori oso zabala dela, Euskal Herri guztian, sektore askotara iritsi dela, baita zailtasunak pairatzen ari dituzten sektoretara ere, ez? Eta hor ikusi dugu, bai, norbanako gisa zenbat, milaka eta milaka pertsonek berriro eman duten izena, batzuk nola idian parte hartzen ere despistatuta izena eman gabe, aurrekoan eman zutelako, eta nik txapa daukat, eta hori ere bai. Eta gero, 25.000 arigune sortu dira egoera honetan. Hori ikaragarria da. Euskarak, urte batzuk bide gurutzean daramatzala, hori, zure azken liburuan ere horretaz diharduzu eta entzun dizugu behin baino gehiagotan, hemen bertan, duela 5 urte, Abadia saria jaso zenuenean hain zuzen ere aipatu zenuen, eta ez zara hori esaten duen bakarra. Azken hilabeteetan, pandemiaren, ondorioz, entzun izan den gauza bada, egoera hori areagotu egin da? Beno, nik uste dut, bide gurutze horretatik ateratzeko palanka batzuk ikusten ari garela. Euskaraldia da horretako bat. Iruditzen zait Euskaraldia formato berria eta berritzailea dela, eta hizkuntza bizi berritzearen sustapenari begira klabe oso esanguratsuak eskaintzen dizkiguna. Eta esango nuke, hor badagoela elkarlanaren palanka hor daukagu, daukagu ere norbanakook, gizarte eragileek eta erakundeek batera konpromisoak hartzea eta aurrera pauso, sakonak ematea, eta iruditzen zait, beste palanka bat dela erabilera eta ulermena erdigunean jartzen dituela. Ulermenaren universalizazioaz ja oso serio hitz egiten ari gara, ikusten dugulako, eta hori ariguneak dira horren froga garbia, denek ulertzen baldin badugu, aukerak biderkatzen dira. Eta uste dut hori ere Euskaraldiak ekarri duela. Alde horretatik esango nuke, orduan esaten nuen bezala, aukera handiak ditugula bide gurutze honetatik ateratzeko, baina arriskuak ere baditugula. Eta pandemiak erakutsi dizkigu. Pandemiak erakutsi digu, hainbat kasutan zein ahul gauden, ze zaurgarri dauden, eta kontzientzia hori, gogo hori, hautu hori elikatu behar dugula, eta elikatu behar dugula maila individualetik hasi, eta erakundeetan eta gizarte eragileetan. Erabilera, ulermena aipatu dituzu, euskara ezagutzen duen, gero eta jende gehiago dago, aldiz, erabilera, ez da, bultzatzea eta hedatzea da egun, aipatu dugun bide gurutzean, aurrera egiteko erronketako bat, Estibaliz, eta ez txikia. Bai, hoi da erronka nagusia orain, ez? Orain dela 20-30 urte, beste erronka batzuk genitun, jakintza eta ulermenan, aurrera pauso handiak egin ditugu hezkuntza sistemai esker, baina bueno, hemendik 10, 15 urtetara, beste zelai joko batean egongo gea, ez? Pelloren hitzak hartu ditut oraingoan. Bai. Bai, orduan hemendik 10, 15 urtetara ja ez da aitzakerik egongo, euskera nahi den momentuan edonorekin eta hitz egiteko, ez? Orduan, lehenengo, ulermenaren universalizazioa ezinbestekoa da, eta ondoren hautu kontziente bat egin behar da. Nahiz eta aukera guztik zure eskura eduki, hautu kontziente bat ere egin behar da, ohitura batzuk aldatzeko, eta horrez gain ere bai, edukiak eta edukietan ere asmatu egin behar da, bai? Hautu kontzientea hori, beti ezin dalako. Eta ze garrantzi dute zentzu horretan aipatu duzu, Pello Jauregiren beste zelai jokoaren, ideia hori, beste eszenatoki baten, ideia hori, erabilera sustatzeko lanetan, Pellok egindako ikerketa lanek ze garrantzi dute? Pellok egin duen ekarpena izan da batez ere, jarri du fokua ulermenean, ez? Ulermenean jarri du fokua eta, bueno, hor dalako, hoi dalako gakoetako bat, ez? Eta ulermen eta zelai joko hori bermatu ezkeo, hezkuntza ohituretan jarri da fokoa, ez? Bai, oraingo kasuan Euskaraldiaren ekimenean bai helduen gan jarri da fokoa, baina gazteengan ere, hori ere posible da. Hezkuntza ohiturak ere, o astindu bat, edo inertzia batzuk ere astintzea, ez? Gazteak dia, umeak igual dia gehien erabiltzen dutena, gero ja 30 urtetik gorakoak, dago epe bat, ez? 12, 16, 17 hor, aldaketa bat dauna. Eta nik uste dut hor, gazteak egin behar ditugu ez bakarrik, parte hartzaile, baizik eta eragile, bihurtu behar ditugu, protagonista egin, ekimenen guztien protagonista egin. Eta nik uste dut, hor ere beste eremu bat zabaltzen dela, ez? Gazteen parte hartzea, gazteen, protagonismoa nola indartu zelai joko hontan, ez? Ze esango zenuke, Kike, gazteen, parte hartze horri buruz, gazteen hizkuntza ohiturak, berebiziko garrantzia du, erronka honetan. Pello Jauregiren aportazioa ere hor dago gazteen hizkuntza ohituren, ikerketan, aldatzeko, egitasmo horietan. Zer gehituko zenuke zentzu honetan? Bueno, nik behar bada gehituko nuke, askotan helduok joera handia daukagula gazteei begiratzeko eta esateko zuek gazteok eta gazteok egin behar duzue, eta anekdota bat kontatuko dut, Galtzandiko, zuzendaritzan, Galtzandi Euskara taldeko zuzendaritzan, suerte handiz gazte kuadrilla handi bat daukagu, eta irailean, kursoko planak eta, bueno, zer landu behar zen, eta eztabaidatzen ari ginen batean, bakoitzak proposatzen zuen, bueno, zer landuko zenuke, eta orduan zuzendaritzakide gazte batek esan zuen, bueno, ea nola lortzen dugun helduek euskara gehiago egitea. Eta nik uste dut hori ere badaukagula. Azken batean, helduok sortu behar ditugu baldintzak gazteek euskaraz egin dezaten. Helduok eman behar dugu ejemplo gazteek euskara gehiago egin dezaten. Hori egiten dugunean, joan gaitezen gazteengana eta pixka gehiago bultzatu, ez? Eta honekin esan, gazteekin egiten den guztia ondo dago, eh? Baina kontuz, helduok esaten dugunean zuek gazteok, kontuz, kontuz, kontuz horrekin. Berrikuntza eta ikerkuntza, Pello Jauregiren proposamenetan beti ematen diren balioak dira. Zein garrantzi dute euskararen, erabilera sustatzeko, ekimen arrakastatsuak gauzatzeko garaian? Bueno, ba, handia, handia esango nuke. No, ekimen arrakastatsuak handia egotea. Baina hor, Pello bezalakoek egindako lan eskerga nabarmendu behar dugu, ez? Eta nik uste dut gaur oso pozik etorri garela Abadia sarietara, Pellok egin duen lana aitortzen delako, ez? Eta Pellok egin duen lana ez da ohikoa. Unibertsitatetik jakin du, bere jakinduria, bere esperientziak, bere ikerketak, bere intuizioak praktikara eramaten, uztartzen euskara taldeekin, uztartzen udalekin, uztartzen mugimendu euskaltzalearekin, idea batekin ikerketa eta praktika, praktikatik ikerketara eta salto berri batzuk eman, eta iruditzen zait hori gehiegitan errepikatu beharko litzatekeela, baina Pellok egin duela, ez? Eta ekarri digula ere ikerketaren garrantziaren kontzientzia, ekarri digu egiten dugunaren analisiaren kontzientzia, eta askotan esaten dugu, ez, Euskal Herriak makina erreminta esportatzen du, baina badaukagu, ja, I gehi G mailan ere, soziolinguistikan esportatu litezken hainbat esperientzia, eta hau da hauetako bat, ez? Horregatik da gaur hain pozgarria hemen egotea. Ba. Bai, ideia horrekin geratuko gara, I gehi G hori esportatzea soziolinguistikan Kike Amonarriz Topaguneko lehendakaria eta Estibaliz Alkorta, Eusko Jaurlaritzako Euskara Sustapeneko zuzendaria. Eskerrik asko bioi, eta geratu apurtxo baten, orain Alos Kuartetek beste pieza bat eskainiko digu, Daniela izenekoa. Gipuzkoako Foru Aldundiak Pello Jauregi Etxaniz irakasle eta ikerlariari emango dio aurtengo Abadia saria epaimahaiak aho batez hala erabaki ostean. Euskaraldiaren teorizatzaile gisa Jauregik egindako ekarpena aitortu dio epaimahaiak bereziki. Pello Jauregik egin dituen gogoeta eta ikerketetatik dinamika sozial bat sortzeko gaitasuna izan duela ere nabarmendu du. Konbinatu ditu ikerketa teorikoa eta praktika, ulermenaren gaineko ikerketan aritu baita eta hori lortzeko klaseak emateraino iritsi da. Bere ikerketarekin oinarri sendo bat eman dio gizarte ekimenari: ikertu, egin, neurtu eta ebaluatu, eta 3 hilabetera berriz neurtu. Guzti honetaz, ondo eta sakon jakin badakite ondorengo lagunek. Lehen bera nola ikasi zuen euskeraz, 20 gutxi urterekin, horrek markatu zuen esperientzia horrek, hizkuntzen erabilera eta hizkuntzen ikaskuntza prozesuak ikertzeko, eta esperientzia hortatik abiatuta gerora, orain dela 25 edo 21 urte, tesia egin zuen, talde natural batekin, kuadrilla batekin. Hurrengo urratsa izan zen kuadrillategi egitasmoa, nerabeekin hizkuntza ohituren aldaketa azterketa egitearena, eta hor ere hainbat ondorio eta aztertu zituen, eta atera zituen, eta kim horietetikan gero asko zabaldu da erreka sortu zen hortatikan, erreka asto edo erreka txiki gero oso handiak egin direnak, ezta? Nik uste dut Lasartek aukeratu zula Pello lehenago, gero uste dut gure artean gustora xamar ibili izan dudala. Ez dakit, nik 30 urte baino gehiago dira, Pello ezautu nula, eta hasieratikan sentitu genuen elkarrenganako feeling linguistikoa, eta gogoratzen naiz 80garreneko hamarkadan famili transmisioa berplanteatzeko saio batzuk egin genitula, gero kuadrillategi egitasmoa Lasartera ekartzea proposatu genion. Pellok ez du ulertzen unibertsitatea eta katedrak eta zeak aldare moduan. Beak saiatzen da hor sakontzen bere mundu propio bezala, baina gero hori ez du ulertzen elite baten ezaugarri bat bezala, baizik gero hori praktikara nola eraman edo gizartearen lotura hori nola egin, ezta? Beraentzako ikerketa izan behar duela beti ekintza edo praktikarekin lotuta. Hau da, esku hartze bat izan behar du. Eduki behar du gizarte konpromiso bat. Berak oso ondo uztartzen ditu hainbat diziplina, soziologia, pedagogia, psikologia, linguistika, hori teorizatzeko, eta hori da nik uste dut ekarpen akademiko handia, eta horrekin batera, ez lehenago ez lehenago, horrekin batera hori probatzea, frogatzea, esperimentatzea. Bere dohaien artean badagola, bea goatzen naiz behin, zapatistak eta Mexikoko kultura, eta esaten zuen hor bazeudela kultura hartan los escuchadores, ez? Jendea dakina, arreta ondo jartzen da jasotzen jendeak jendearen benetako ideiak zein dian, ezta? Eta, Pello badu alde hori, nik uste dut escuchador ona dala, baina gero aldi berean da pentsalari bat, ondo jartzen da entzuteko, baina gero berea garatzeko, bada arima libre bat, berean sakontzen du, sartzen da, eta hor garatzen du berea, ezta? Orduan nik uste dut, lotura hori, konbinaketa polita dela, eta hor ikusten dira emaitzak, ez? Esango nuke indarra jartzen dula beti kolektiboan, jartzen dula ahozkoan eta jartzen dula eremu informaletan, familian, lagun artean, kalean. Hizkuntzaren berreskurapena ulertzen badegu hizkuntza ohituren aldaketa masibo kolektibo bat bezala, zaila da. Eta orduan horregatik behar ditugu Pello bezalako, ikerlarik, teorian jantzita daudenak, baina aldi berean ameslariak, sortzaileak eta errealitatera salto egiteko, prest daudenak, ez da? Pello Jauregi, arratsalde on eta zorionak. Eskerrik asko. Bideoan, ikusi ditugun hauek, Iñaki Arruti, Pablo Suberbiola, Asier Ruegun, zer dira lagunak, kideak, konplizeak? Uf, claro, dana, dana, dana. Bai, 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 ikusi dut eta emozionatu naiz. Hunkituta zaude, ez da, horrelako hitz ederrekin. Eta zer esan nahi du zuretzat Abadia saria jasotzeak? Oso eskertuta nago, bistan da, baina, ni konturatzen naiz, nahiz eta, saria, personalizatu izan, niri eman, lagun hauek guztiak daude atzean, Osea, que haientzat ere, sari hau. Oso ondo. Gogoratuko dugu, Pello, pedagogian lizentziatua zarela, Salamankako Unibertsitatean, Hezkuntza zientzietan doktore, Euskal Herriko Unibertsitatean, kuadrillategi egitasmoaren sortzailea eta soziolinguistika klusterrak martxan jarritako Aldaitz ikerketaren zuzendaria, besteak beste. Egun Euskal Herriko Unibertsitateko Hezkuntza, Filosofia eta Antropologia fakultateko irakasle. Bai, horrela da, bai. Hizkuntza ohiturak aldatzeko dinamika berriak sortzeko lan horretan, zenbaten ahalegina dago, zenbat errekastoren emaria da beharrezkoa? Bueno, aspaldian hasi nintzen hainbat ideia jorratzen. Ni euskaltegien mundutik nator, AEKan egon nintzen 12 bat urte, irakasle, didaktikari, eta ziklo horren bukaera gisa tesi doktorala bertan egin nuen, bide berriak jorratzen. Bide horiek gerora ekarri zuten kuadrillategi egitasmoa, aportazio bat, nolabait, planteamendu bat, hizkuntzak ikasteko eta hiztunak eskuratzeko, segurazko kuadrilla bat, toki interesgarriagoa da, eskola bat, euskaltegi bat bera baino. Geroztik nire ideia pixka bat, ezkutuan gelditu ziren, ez zuten desarrollo handirik izan urte desentetan. Baina azkeneko 10 urtetan, berriz, agertu dira ideia horiek, jende askorentzat interesgarriak izan dira. Eta azkeneko 10 urtetan batez ere, soziolinguistika klusterrari esker, Pablo Suberviolari esker, eta, pixkat, bultzatu genuen, Aldaitz egitasmoa, euskeraren erabilera bultzatzeko lantokietan. Han, metodologia batzuk prestatu genituen, eusle metodologia, ulerrizketa metodologia, eta orain dela gutxi, hirugarren metodologia prestatu dugu, ulersaioak metodologia, eta metodologiak prestatu, lantegi eta esperientziak egin, datuak bildu, hausnarketak egin, eta orduan ziklo praktiko, teoriko horretan murgildu gara. Eta hor prestatutako ideiak eta instrumentuak, Lasarte-Oriako lagunek, Iñakik, hor salsero nagusi gisa, zergatik ez ditugu esperimentatzen, kalean ere bai, ez bakarrik lan munduan, deitu ninduten, eta hor urte betez ibili ginen lanean, gero Lasarte Orian egin genuen lehenengo esperientzia, eta hortarako sortu genituen, figura berriak, belarri prest, eta bar. Eta hori izan zen, nolabait eso esperientzia arrakastatsua, baita ere ikertu genuen, ikusi genuen zer ematen zuen. Hain zuzen ere, Pello, iruditzen bazaizu, entzun egingo dugu zer dioten aipatu dituzun metodologia hauetan parte hartu dutenek ondorengo bideoan. Ai ba, oi, sorpresa. Esango nuke, Pellok egiten dauen ekarpena dala, bai, badauka oinarri, edukizko oinarri eta oinarri ideologiko oso potente bat azpixan, baina nolabait horren praktika eta hori osea, praktikara eramaten dan hori da, oso sintetikoa eta oso emaitzera begira doiana. Belarri prest izatea, azken finean da aukera, ezta? Eta pixkanaka konturatzen zea posible dezula, dakizuna botatzia. Eta, beldurra galtzen duzu, bueno, beldurra edo, eta hasten zea, hortaz errol horretan murgiltzen. Venga, hemendik aurrera danok egin biegu euskeraz, danok. Baina danok hori horretan diluitzen da erresponsabilidadia. Eta horren normalien askotan atetik urteten gauenien danok antzera jarraitzen gauen. Inok ez zauelako hartzen errol aktiboago bat. Claro, kontua zer da? Aldaitzek proposatzen dauena da pertsona batzuk direla eusleak, eta eusleak dira edozein egoeratan talde horren barruan beti euskaraz egingo dabienak. Hau da, zu niri erderaz egin zeike, baina nik euskaraz jarraituko dut. Da pixkat, belarriprest eta ahobizi rolen kontu hori, ez? Hor dago iraultza. Aurtengoa da, hau da, ahobizi. Ahobizina, bai. Beldurrarik gabe, edo beldurrarekin, baina, egin behar dut. Egin behar dut, eta hoi da motivazioa da euskara ikasteko edo jarraitzeko, ezta? Zeu izan zinen honen ideologoa, beste askorekin batera, Pabloren aportazioa be hor dau, egia da, gainerako aholkularitzak eta be lagundu gauela bide honetan, baina eskerrak emon biotzu hau, benetan ni uste dut hori asmatu egin zauelako, visionario punto bat eduki zauelako, eta gainera bai azalpenetan eta bai elkarrekin lan egin duguelako beti eduki izan duzu hor, irripartxo horrek, hori, egia esan, lagundu izan dozkuna honetan sinistera eta hau, praktikara eramatera. Eskerrik asko. Hor, irribarrea aipatu du, bueno, begietan ere nabaritzen zaizu irribarrea. Belarri prest izatetik, ahobizi izatera pasa den lagun batek, bere bizipenak kontatu dizkigu, hor entzun dugu, beldurra kendu ala beldur eta guzti, euskaraz jardun, hori dela gakoa, ez da? Hori Euskaraldiak ahalbidetzen du. Aditu bezala horrelako egitasmo bat martxan ikustea, zer da zuretzat? Poza ikaragarria. Bakizu, lan egiten duzunean eta ikusten duzunean jendearentzat, sortutako tresnak baliagarriak direla eta gero pozik ikaragarria da. Oso pozik nago. Baina ez pertsonalki, nik uste dut, kezka da euskararen erabilerak, nola egingo dun aurrera eta, batez ere poza ematen dit ikustea, azkeneko urtetan berreskuratu dugula, ilusio puntu bat, galdu samarra geneukala igual ziklo bat agortu da, ideiarik gabe geunden, edo ordura arte egindako bideak, ez zuten gehiago ere ematen, holako sentsazio bat erabileran ez genuen aurrera egiten. Orduan, sortu ditugu beste tresna batzuk, beste idei batzuk, beste aukera batzuk, zabaldu zaizkigu beste aukera batzuk, eta somatzen dut, ilusioa inguruan, eta horrek ere niri ilusioa ematen dit ikaragarria. Euskararen normalizazioan zein puntutan gaude? Nik batzutan esaten dut, oraindikan euskararen normalizazioaren partida, pixkat, kirola balitz, erabilera, kirola futbol partidu bat, oraindikan partida ez dela hasi. Oraindikan gabiltza, entrenamendutan. Egia da, partida iristen denerako entrenatuak egon behar duela, entrenamendurik gabe ez dago partida irabaztia, baina oraindikan ez da partida hasi. Eta partida ez da hasi, oraindikan, ulermena ez dagoelako universalizatuta. Alegia, gure ingurune askotan, talde askotan, oraindikan badaude pertsonak ulertzen ez dutenak, eta hori dagoen bitartean euskararen normalizazioa, euskararen partida ezin da hasi. Eta zer baldintza bete beharko lirateke partida horri hasiera emateko? Bera, nik esango nuke, aurtengo edizioan dagoen kontzeptu berria arigunearena oso ondo biltzen duela zeintzuk izango liratekeen gutxieneko baldintzak euskararen normalizazioaren partida hasteko. Zer da arigune bat? Arigune bat da espazio kolektibo bat, nun denek ulertzen dute, euskeraz. Eta espazio horretan sortzen da konsensu bat, nun, euskeraz egin nahi duten pertsonek euskeraz egin dezakete erabateko lasaitasunarekin. Nolabait, euskera egile horiek euskeraz egingo dute denekin, baina badakite horrela aritzeko zilegitasun soziala daukatela, besteek ongi ikusten dutelako beraiek horrela jokatzea. Eta orduan euskeraz, jokatzen, euskara erabiltzen hasten direnean, euren ingurunean sortzen dute dinamika berezi bat eta modu naturalean besteei euskaraz egiteko behar naturala sortzen diete, eta poliki-poliki, euskararen, erabilera nagusitzen hasten da modu natural batez. Iruditzen bazaizu, Gipuzkoako Foru Aldundian, hain zuzen ere, 190 arigune osatu dira, eta lan horretan ibili diren, teknikarien gogoetak hurrengo bideoan entzungo ditugu. Oso ondo. Ba, niretzako Pello izan da irakasle bat bere ideietatik, bere intuizioetatik eta abiatuta jakin izan dona ideia horiek praktika jakin batzuekin lotzen, ez? Eta iruditzen zait guk asko jan degula hortik. Gero gure programetan eta asko islatu degula Pelloren lan intelektual hori. Ez zu iruditzen, Nekane? Bai, nik uste dut Aldaitz proiektuan hasi ginenean lanean, bueno, ja berak maila teorikoan bazeuken ja lanketa bat egina aldez aurretik ere, eta lanketa horretan niretzako oso ideia interesgarria izan zen, zera, ez, jarrera urratzailea eta jarrera egokitzailea, eta, ez, ideia horietatik abiatu zen, eta batzuetan ez gea jabetzen, baina egia da horrela jokatzen degula. Azkenean eraman egiten gaitu, ez, jarrera garbi bat eta aktibo bat dauken pertsona horrek markatu egiten du, ez? Eta pixka bat nik uste dut hori izan dela bere bai eusle metodologiaren zera, ez? Oinarria, ez? 1400 langile, ikaragarrizko datu ona iruditzen zait, 190 arigune, ze izan du hor, ze faktore dago horrek hainbesteko arrakasta izatea? Otsailen diputatu nagusiek eman zuen agindue edo ze iruditzen zaizue? Hasiera horrela eman genion, erabakia hartu zuen aldundiak modu aktiboan parte hartuko zuela Euskaraldian, eta bueno, langile guztiei eman zitzaien horren berri, ez? Eta horrek lagundu zuen hasiera on bat ematen, eta gero nik esango nuke arrakastaren gakoik importantena izan dela, lortu degula sare bat sortzea aldundiko departamentu guztietan, hainbat langile inplikatu ditugu, hasi ginen pixka bat arduradun zerbitzuburuetatik lanean, talde bat, batzorde bat sortzeko departamentu bakoitzen, eta nik uste jendek oso ondo erantzun dola. Bai, bueno, gure artean banatu genituen departamentuak, eta nik uste gainera azkeneko, kontuan hartuta aldundiak ia 1800 langile dituela eta denengana iristea zela helburua, egin dugun sare hori dela, bueno, ba, arrakasta lortzeko gakoetako bat nabarmen. Bigarrengo ekitaldia izan dela Euskaraldia, eta orduan jendek ezautzen zuen gaia eta Bai, pixkat igual hori ere, bai, baina nik uste batez ere, nik uste balioa dakana da, 1400 langilek borondatez eman dutela pauso hori, osea, ez dala izan zerbitzuak behartuta, ez da gutxiagorik ere, eta nik uste horrek ematen diola sekulako indarra eta sekulako balioa. Azkenean Pellorena izan da teoria aplikatua. Hori da, teoria aplikatua izan da, eta nik esango nuke metodologia jakin batzuk asmatzen, eraikitzen jakin duela, eta esango nuke direla errez aplikatzeko moduko metodologiak, ez? Nik uste dut, bere arrakastaren zeatako bat ere hori dala, ez? Erraz aplikatzeko moduko metodologia direla aipatu dute bideoan, beste ideia interesgarri asko ere aipatu dituzte. Ikerketan zorroztasuna bai, baina beti emaitzak, Pello, beti teoria praktikan jarri ahal izatea hori puntu garrantzitsuak dira zuretzat, ezta? Bai, nik esango nuke, gure metodologia sinpleak dira, baina ez da sinplikeriak, da, nola esango, sinpletasuna, fenomeno bat aztertzen denean, normalean oso gauza konplejo izaten dira, variable asko. Orduan batzutan egiten ditugu oso diseinu konplejua gauza askokin, baina horrela oso zaila da zabaltzea, oso zaila da zabaltzea. Hobe da klabeak aurkitzea eta klabe horien inguruan gauza sinpleak egitea, eta hori izan da gure lana. Itxura sinplea da, baina horren atzetik egon da lan handia justo gelditzeko klabe exaktuekin, ez gehiagokin. Eta hori izan da, ne ustez, zabaltzearen arrakastaren puntuetako bat. Gipuzkoako Foru Aldundian gaude, Abadia saria Pello Jauregiri emateko ekitaldian, eta hasieran esan bezala, Markel Olano Gipuzkoako diputatu nagusia ere solaskide izango dugu. Olano jauna, arratsalde on, zer moduz? Arratsalde on, bai, oso ondo, gustora. Hasteko, Euskaraldian gaudenez eta Euskaraldiaz ari garenez, ariketa kolektibo honetan bizipenek duten garrantzia ikusita, zuri ere bizipen bat eskatu nahi dizut, Gipuzkoako diputatu nagusiak, ze hizkuntza ohitura aldatu duen, zein klik egin dion buruak Euskaraldiari esker? Nik esango nuke Euskaraldiak eman diola bidea euskaldunok sentitzen genuen behar bati, ez? Eta hori islatzeko anekdota bat eskatzen didazu, ez da, bat, nik garai batean bloga idazten nuen, blog baten sartzen nituen edukiak, eta gogoan daukat orain dela 10 bat urtela sartu nuela eduki bat, eta da anai batek kontatu zidan anekdota, gertatu zena Goierri inguruko gasolindegi batean. Ematen duenez, sartu omen zan, gasolina sartu zuen batez, eta saltzailearekin hasi omen zan hizketan, eta esan omen zion, hirua mesedez. Eta besteak esan omen zion, no le entiendo. Eta besteak jarri omen zion eskuarekin hirua mesedez, eta besteak jarraitu omen zuen esaten ez zuela ulertzen, ez? Eta horrela, 5 minutu egon omen ziren, eta ja ilara sortzen hasi omen zan, eta hori ikusi zuenean saltzaileak, hartu eta kobratu egin omen zion, ez? Eta arek alde egin eta hurrengoa etorri zenean esan omen zion laua mesedez, ez? Eta horrek islatzen zuen, benetan, euskaldunok, erabileraren ikuspegitik ze zailtasun eduki ditugun eta nola, askotan tentsio handiko momentuak bizi izan ditugun, ez? Eta nik uste dut Euskaraldiak eman diola, pultsio horri, behar horri irteera positibo bat, ez? Eta gainera, esango nuke ez dakit hitz egokia da, baina amablea, ez? Oso, nire ustez oso inteligentea, ez? Egoera bortitz bati buelta emateko, positiboan jartzeko eta benetan ekimena guk hartzeko, ez? Aurtengo edizioa, aurtengo Euskaraldia nola ari zara bizitzen? Nik uste dut dena daukagula bizipen pertsonala, ez? Gure inguruan, hori, COVID-19ak zaildu egin du, izugarri. Nola nahi ere, nik uste dut, badaudela zantzu batzuk esate dutenak, urrats bat egin genuela aurrekoan, aurreko Euskaraldian eta honen honetan, urrats horren gainean ari gerala gehiago eraikitzen, ez? Ariguneen, mugimendu hori, niretzako funtsezkoa da eta adierazgarria da. Eta nik esango nuke lehenago hartu dudan bezala, gure etxean, foru aldundian, egia da, abiapuntu ona geneukala, Pellok esaten zuen bezala, ziurrenik ezagutza, horrenbeste hedatzen denean, erakunde batean, eta euskararen hedapena ezagutzaren ikuspegitik foru aldundian oso oso zabala da, horrek eskaintzen dizkigu, aukera berriak, ez? Eta orduan nik uste dut, guk erronka hori geneukan, ez, foru aldundian, ez? Ezagutzatik erabilerara pasatzea eta ohiturak aldatzea, eta hortarako parada, aproposa izan da, zoragarria izan da, eta aukera hau baliatu egin dugu. Abenduaren 4tik aurrera ere, arigune horietan ereindako fruituak ematen jarraituko dute, ezta? Pello, zein ekarpen egin dezakete, etorkizunera begira ere, ariguneek, aipatzen ari zinen, haritik baita ere? Bai, ariguneak adierazten du, zeintzuk diren euskararen erabilera, normalizatzeko gutxieneko baldintzak. Eta orduan, ariguneak izan beharko luke kontzeptu progresibo bat. Aurten hainbat arigune sortu dira, baina baita ere erakunde, lantegi eta hainbat tokitan konturatu dira ez dela posible izan arigune batzuk osatzea baldintza egokirik ez zegoelako. Orduan, badago 2 urteko tarte bat, jendea aurrez prestatzeko, hurrengo ekitaldirako, baldintzak sortzeko, jende guztia ulertzeko, praktikak egiteko, eta horrek eskatzen du plangintza bat. Horrek eskatzen plangintza du, eta eskatzen du neurriak, era guztietakoak, organizatiboak, politikoak, ze ulermena adibidez ez da inprobisatzen den gauza bat. Eta orduan, euskaralditik euskaraldira bitartean, hain zuzen ere, baldintzak prestatu behar dira hurrengo edizioan askoz ere arigune gehiago, eta progresio horretan eduki beharko genuke, horizonte edo ikusmira bat, noiz iritsiko garen, adibidez, Gipuzkoa osoa arigune izatera. Eta horrek izango du epe bat, ez dakit, konsentsatu beharko genuke, ez dakit, 10 urte diren, 15 edo 20, baina Gipuzkoa osoa arigune izan beharko luke. Orduan hasiko litzateke benetako partida. Eta, Kike Amonarrizekin, hizketan, jardun dugunean ere bidegurutzeaz, hitz egin dugu, Olano jauna, zeuk ere duela 5 urte, berak hori aipatu zuenean, hemen, Abadia saria jaso zuenean, berretsi zenuen. Egun bidegurutze horretatik, irtetzeko zein da norabidea, hartu dugun norabiderik? Nik uste dut aipatu direla ze oinarri ipini diren, ez? Eta nik uste dut, azkenean Euskaraldiak ematen diola bidea herritarren inplikazioari, eta nik uste dut hori funtsezkoa dela, ez? Baina hortik aurrera garbi dago elkarlanaren ideia euskalgintzatik bertatik ere ja ezarri dana eta erakunde publikoak barrenatu duguna, ez? Azkenean eragile publiko pribatu guztien arteko elkarlan hori funtsezkoa dela eta gero kontua da akademiak, ezagutzak, berrikuntzak rol oso importantea ekarriko digula, ez? Orduan hiru zutabe horiek ongi ezarria dauzkagu nik uste dut, eta bidegurutze horrek perspektiba bat badantza, nondik joan behintzat, eta zer egin nik uste dut geroz eta argiago daukagula, eta hori funtsezkoa da. Garai batean nik uste dut, Pellok esan zuen nora eza zegoen, eta kezka izugarria, eta une honetan kezka jarraitzen du, baina nik uste dut norabidea markatuta dagoela. Pello, gehituko zenuke zerbait? Berriz azpimarratuko nuke ideia, Euskaraldia dela oso momentu interesgarri bat, babes masibo ikaragarria, nolabait, urtean zer egindako lana agertzen den momentu bat, eta danak elkarrekin egiten dugun horretan, elkarren babesa sentitzen dugu eta balio du gauza berri asko sortzeko. Baina nolabait Euskaraldia da zerbait puntuala. Azpimarratu nahi nuke ze garrantzia eduki beharko lukeen geurean bi euskaraldien arteko tarte hori, hain zuzen ere, lan isila egiteko, instrumento didaktikoak prestatu behar dira, martxan jarri behar dira, erabaki politiko sendoak hartu behar dira, enpresetan plangintzak egin behar dira, eta orduan, horrela lotuko genuke, ze ez badugu bi euskaraldien arteko lan hori egiten, segurasko ez genuke aurrera egingo, ez genituzke gutxieneko baldintzak prestatuko Gipuzkoa arigune izateko, ez genuke prestatuko. Pellok egindako lanak beti ere, eremu pribatuan, eremu informaletan aplikatzeko pentsatuak diren lanak ezinbesteko laguntza izan dira, esaterako Euskaraldia bezalako egitasmoak abian jartzeko. Eskatu nahi nizuke, Olano jauna, Pello Jauregiren lanaren balorazio labur bat. Aipatu da, ni ez nijoa gehiegi errepikatzea, nik ideia bat hartu diot Kikeri eta beste hainbati baita ere, ez da azkenean nola ezagutzatik esperimentazioko bidea egin duen Pellok, ez da, nik uste dut hori dala intuizio bat eta dala prozedura bat gizartearen erronka guztiei aplikatu daitekeena. Guk, adibidez, lurraldean bertan foru aldundiak etorkizuna eraikiz tresna jarri duenean martxan, gu dauzkagun erronka nagusiak lurraldean, modu partekatuan, aurre egiteko eta planteatzeko, hor giltza nagusia esperimentazio aktiboa da. Alegia, erronka guztiak esperimentazioz, gizarte eragileekin elkarlanean, gizartearekin elkarlanean, baino, seguruenez erronka izugarriak planteatu beharrean, esperientzi txikiak bata besten ondoan, ez, modu anitzean eta parte hartze handiarekin martxan jartzea, nik uste dut hori dala bidea, eraldaketa sortzeko, ez? Seguruenez askotan, asmo handiegietan galtzen gara, eta iruditzen zait bidea bestea dala, ez? Eta orduan nik uste dut hor, seguruenez euskararen atalean, euskararen normalizazio atalean, horren inspiratzaile nagusia eta teoriko nagusia Pello izan dela, eta besteak beste gaurko errekonozimentua horrexegatik da. Euskaraldia 3 egun barru amaituko da, eta gaurko ekitaldia amaitu baino lehen ere, azken mezu bat eskatuko dizuet bioi, Pello. Nahi duzuna gehitu. Mezu bat, Gipuzkoa osoa arigune, noiz? Galdera ikurrarekin. Eta Olano jauna? Erronka hori politikoki inkorporatzea. Eta ez da erraza, eta lehenengo aldi entzuten dudala gaina ideia hori. Eta seguruenez hurrengo asteetan, ze pentsatu emango dit. Eta nirekin batera beste askori ere bai. Tira, baina, Pello, sari bat jasotzera etorri zara, eta zu Olano jauna sari hori ematera, 2020ko Abadia saria, Xabier Anuntzibai, Beasaingo artistak sortutako lana hain zuzen ere. Bueno, hartu zerbait. Hartu zerbait. Honenbestez, eskerrik asko Anton Abadia sari emate honetan zuzenean ikus-entzule izan zaituztegun guztioi. Eutsi Euskaraldiari 365 egunez eta amaitzeko Alox Kuarteten azken doinua, Ezpata dantza, hurrengora arte.